argazkiai, kandelak, isutu, putz. Lukan urtean kakaua zelaitza esan irakutsi zegoen, amak. Gure gelan Largo Morenok jokuek ekarriak eta baloiak estarrira bizan baina jausten baixakon berazten zan jausten xakunari. Eiderren aitatxu torri zen bere urte betzian eta magia indeben. Euskararen eguna, inauterizak, pirrotxo eta porrotxo etorten dian eguna. Ikastolan egin dia, patixoan eta jarten dia epustar, uzarrizek eta gelatan egoten dia eskulan azpianotarteko. Bakoitzak ekarri du etxetik materiala gero, adibidez, gelan iteko guk aurreko urtean ingeben moguan, poltsak eta esnian potiakin, eta gero, bebai, hemen jarteko katxarro batzen, eukene izena, zerukoen izena? Zeintzuk. Eta gero baita dau, ja ospakizun handixa dela baita haube karnabalak, iken garela danok, mozorrotu edo limoiak, rokeruak edo izan lehikena. Ni aurten mozorrotuko nintzen, zanpantzarrak, olako gauzak. Eta ni pirata eta olako gauzak. Niri fanzar urtean asko guztu izaten zorgin mozorrotu ginela eta ni berriro zorgin mozorrotuko nintzen. Eta zorgina mozorrotu ginean gero gainera ingeben ikuskizun bat eta dantza ingeben. Aita gurasoan dakota. Hori hemen jartekuak. Herriko horrelak ingenian? Ez. Bai.